behar dituzte, barkatu.
Echi, Machi, echi. Venga, ya quítate, bigote, venga, bríncamelo, tío.
Bueno, zorionak. Bueno, pentsatzen dut probetan eta horrela, egin duzun demorakin, konten zaude, oraindik pentsatzen zenuen hobea egiten alduzula. Ez, etxementxu garetan, baina misopen denboi pasatu, eta gaur, bueno, uste duen. Sari baraketarako. Horreko guztu, haina kolonekin. Beraz, datorren ja, lehen da bizituna ja. Bai, hala da, han izango delanak. Gorka, azpidoz, joko diren, biltzeko kubo hauetan. Goiti joateko asmoarekin pentsatzen dut. Bueno, asma, bai, gero tesimako da. Ze prestaketa mota eramaten duzu? Bueno, pues, batik hona, hasi ginen, azten bitan hilutan ezkoran. Beste azten bitan edo... Sarri,